Bianai izeneko lehen film luzean, Bernardo Atxagaren eleberri ezaguna egokitu du Imanol Raio zuzendari iruindarrak. Oso egokitzapen pertsonala egin du, esperimentazio teknikoak tarteko, eta ziur ez duela inor epelutziko. Iruindarra da baita ere David Aguilar, Naoyik dokumentalean Txinako kulturari buruzko gogoeta egin du zuzendariak, Japoniaren okupazioaren eta Bigarren Mundu Gudaren garaian. Horretarako, sasoi hartan irakasle aritu zen Frances Wilkinsonen eskutitzak izan ditu ardatz. Bigarren Mundu Gudan komit sarea sortu zuen Euskal Herrian, pilotu aliatuak nazien Frantzia okupatutik ateratzen laguntzeko. Historia hori Mugaldekoak filmak jorratu zuen iaz. Orain, dokumentala estreinatuko dute Enara Goikoetxeak eta Iurre Telleriak. Elkarrizketetan, artxiboko irudien eta berreraikitze dramatikoen bidez osatu dute El Último Paso lana. Alberto Gorriti bere Zumaiarraren harriak dagoeneko sari dezente jaso ditu hainbat jaialditan, eta jende ugari erakarri du zinema aretoetara. Oraindik aukera izan ez duenak, amodioa, gorrotoa eta apustuak uzartzen dituen filma ikusi dezake Zinemiran. Komedia eta ekintza dira Esteban eta Jose Miguel Ibarretxek zuzendutako Un Mundo Casi Perfecto filmaren oinarriak. Gidoilaria da pelikulako protagonista eta lapurreta baten lekuko izan ondoren bizitza hankaz gora jarriko zaio. Robinson Crusoeren historia gaur egungo egoerara ekarri du Pedro Aguilerak Naufragio pelikulan. Sahara azpiko etorkina da Robinson orain, Espainiako kostaldera iritsi eta bat ere ezagutzen ez duen munduari aurre egin beharko dio. Bat ere ezaguna ez zaigun arabiar musikan murgildu da Fermin Muguruza ere, Next Music Station Libanon dokumentalarekin. Debora Fares argazkilarianen eskutik Libanoko mapa musikala ezagutuko dugu, folkloretik abiatuta, pop, rock eta rapean sakonduz. Eta hortengo Zinemiran ez dira faltako Kimua katalogoko film laburrak ere. Jose Mari Goenaga, Galder Gaztelurrutia, David González, Sergio Barrekon, Aritz Zubillaga, Gregorio Muro eta Eban Casoren lanak ekran handian ikusi ahalko dira.